zerekin lotzen duzu, Aurrak izan, edo ez izan, behin baino gehiagotan entzungo zenuten. Bob Esponja, 1989 jaio zen, eta Gran Hermanoko lehiakiderik ospetsuena baino famatuagoa da. Are gehiago, mundu osoko pertsonaiarik famatuena dela esango nuke. Baina gorde sekretua isilean. Euskal Herrian hiru behi egin ziren ospetsu. Betizu, Betisuiz eta MU. Aurrentzako programa bateko protagonistak ziren, eta han denetik sartzen zen. Unibertsolariak, Doraemon, eta baita Sintxan eta bere tronpa sonatua ere.